Azken aldian zeresan ugari ematen ari da Guggenheim museoa handitzeko proiektua. Museo berria Sukarrietan kokatuko da, Bizkaian, herri honetan BBKk dituen lursailetan. Sukarrietako Abina auzoan dago eremu hori eta bertan udalekuak egiten dira gaur egun. Abinako auzo elkarteak momentuz ez du museo berria eraikitzearen aurkako iritzirik eman, baina museo berria gune horretan eraikitzearen aurka azaldu dira bizilagun gehienak. Jon Martinez Abinako auzo elkarteko presidenteak adierazi du udalekuetako gunea babestu beharreko eremua dela. Guk ez dugu momentuz orain arte museoaren kontrako ezer ez esan. Zeren esan dudan modun ez dakigu ezer ez dakigu zer egingo duten egitekotan, eta ez dakigu ze asmoa duten eta ezer ez. Entzun genuen asmo bakarra zala kolonia eraikuntza botatzearena, hori bai horren kontra ibili gara. Horrek ez du jotzen Abinaren alde, hori Abinaren kontra jotzen du. Eta da, gaur egun, hemen duela 80 urte, ia-ia 80 urte dagoen hor eraikuntza bat, botatzearena guk ez dugu ondo ikusten. Guggenheim berria eraiki beharrean lurrak eta kirol azpiegiturak herritarrentzat zabaltzea gura dute Abinako bizilagunek. Zentzu horretan gunea publikoa eta irekia izatea eskatzen dute. Etxea mantendu bi da, mantendu, zaindu eta hobetu. Eta hori izan da gure nahia edo gure lana. Alde jo dugu, ez, kontra, zereben kontra, alde, koloniaren alde, koloniaren jarduaren alde, be bai, zeren gure iritziz, historikoki bete dauen papera baikorra da, gauza politxa da eta ona, gaur egun pribatizatuta daude, hori B B K-koa direz, eta gure iritziz hori penagarria da, zeren nahiz eta erabilpen ona eduki, erabilpen gutxi deko, ez? Urte osoan, osea, gehienetan, itxita daude eta ez du inork erabiltzen gure iritziz, hori publifikazio prozesu baten, jaso bi du eta guztiontzat izatea. Museo berria eraikitzen hasi baino lehen, B B Karen haur udalekuetako eraikina ondare historiko izendatzeko eskatu dute abinatarrek. Ja dago sartute, eskaera bat dago sartuten, Eusko Jaurlaritzan, kultura arloan, hor edeko garapen bat, eta nahiz eta ezetza jaso, jaso ezkero ezetza hori, osea, ez dutela babesarik emoten edifizioari, guk joko genukela, juridikoki bitartez, eta orduan horrek luzatuko egingo du. Martinezen ustez, museo berriaren inguruan era guztietako iritziak daude auzokideen artean. Hemen auzokideen artean badago jende batzuk jo dauela alde. Hori esan duten, apur bet hemen urte osoan bizitzen ez direnok, ez, turistak edo, baina bertokoak hemen urte osoan bizitzen gareno, gu behintzat zoriontsuak gara auzoan, auzoak, ditu hainbeste arazoak ere, nahiz eta kokapen, ederra eta zoragarria eta bat eduki, baina auzoak bere arazoak ditu eta horren arazoen kontre edo arazoen konponbide horren alde gabiltza, ez?